Gaur nekazaritza intentsiboaz hitz egingo dugu saio honetan, eta biodibertsitate galeraz hitz egiten dugunean, gehien bat biodibertsitate galeran eragiten duten faktoreak uste da edo kalkulatzen da direla klima aldaketa, espezie inbaditzaileen sartzeak edo inbasioak, gainuztiapena, habitaten suntxiketa eta lurraren eta baliabideen gainuztiaketa. Eta gainera, nekazaritza da faktore hauetan gehiena eragiten duen faktorea, eragilea. Beraz, gaur gai honetaz jardungo dugu. Nekazaritza intentsiboa da laborantza sistema bat, eta sistema honek izenak dioen bezala modu intentsiboan ustiatzen ditu lurrak eta hala lortzen ditu ekoizpen tasa handiak. Eta nekazaritza intentsiboaren ezaugarri nagusienak dira makinaria handia erabiltzen dela eta oso indartsua, kapital handia behar da nekazaritza intentsiboan, bai makinaria hau erabiltzeko, bai pestizida eta ongarri asko erabiltzen direlako baita ere, hori da beste ezaugarrietako bat, nekazaritza intentsiboak pestizidak eta ongarriak behar ditu, elikagaiak hain ugari ekoizteko, eta beste ezaugarrietako bat da, hainbeste makinaria erabilita, langile gutxiago behar dela, prozesua nahiko automatizatuta dagoelako. Beraz, esan bezala, ezaugarri nagusia da, lur eremu jakin baterako, ekoizpen maila handiagoa dela beste nekazaritza edo laborantza sistema batzuekin alderatuta. Beraz, ezaugarri hauekin, nekazaritza intentsiboak baditu onura batzuk, esan bezala ekoizpena handiagoa da, beraz, elikagai gehiago sortu daiteke lur eremu jakin baterako, berez lur gutxiago behar da, elikagai kantitate bera ekoizteko, esan bezala langile gutxiago behar dira, eta beraz eremu batzuetan langile horiek beste sektore batzuetara bideratu daitezke, eta hori kasu batzuetan onuragarria izan daiteke. Baita ere, esan bezala eremu gutxiago erabiltzen da, landa eremu txikiagoak erabili daitezke ekoizpen berdina izateko, eta elikagai batzuekin pasada, eta gaur egun pasatzen da, intentsiboki ekoizteak merketu egiten duela prozesua, eta beraz elikagai batzuen prezioa ere jaitsi daiteke modu intentsiboan ekoizten badira. Aipatutako ezaugarrietako bat, laborantza sistema honetan da pestizidak erabiltzen direla. Pestizidak zer dira? Dira sustantzia batzuk erabiltzen direnak nekazaritza sistema honetan bertan bizi daitezkeen eta interesatzen ez zaizkigun bizidunak edo kontrolatzeko, edo uxatzeko, edo hiltzeko. Eta badaude pestiziden artean 3 taldekatze handi edo, herbizidak, izango litzakela bertan nekazaritza eremu batean laborantza ez den beste landare batzuk haztea ekiditeko erabiltzen diren sustantziak, beste taldetxoa izan daiteke intsektizidena, intsektuak, plagak eta horrelakoak ekiditeko, bai laborantzetan, baina baita ere intsektizidak kontsideratzen dira etxeetan erabiltzen ditugunak, industrian, edozein intsektizida ez bakarrik laborantzetan, hori ere pestizida taldean sartzen da. Eta azkena izango litzateke fungizidak, onddoak kontrolatzen dituzte, adibidez lizunak,
edo mastietan ateratzen den miliuma, laborantzak askotan arazo handiak izaten dituztelako onddoekin eta asko laguntzen dute batzuetan fungizidek. Baina noski pestizidek badute eragina ingurumenean, esan bezala, laborantzarako ez den, gure laborantza, intereseko laborantza ez den beste bizidun gehienak edo batzuetan denak ez dira izango, baina asko behintzat haztea eta bertan bizitzea ekiditen da, eta noski horrek laborantza edo nekazaritza eremu bioaniztasuna asko murrizten du. Eta izatez, egia da bizidun batzuk kaltegarriak izan daitezkela, adibidez intsektuek sortutako plagak edo lizunak, baina interesgarria da baita ere askotan bioaniztasun minimo bat mantentzea nekazaritza eremuan, polinizaziorako eta beste hainbat onura ere ekarri ditzazke. Eta pestizida asko erabiltzeak hori ez du posible egiten. Eta bestalde, pestizidek lurra kutsatzen dute, eta behin laborantza kentzen baldin bada ere, pestizida horiek lurrean jarraitu dezakete eta epe luzera ere kutsadura sortu. Baina eragina ez da bakarrik ingurunean gertatzen, gizakiontzat ere baditu eragin kaltegarriak batzuetan, ikusi da alergia batzuekin erlazioa izan dezaketela pestizidek, eta eragin kaltegarrienak ere edo minbizi prebalentziarekin ere erlazionatu izan dira pestizidak, arazo immunologikoekin, neurologikoekin, eta bai ematen du gizakiontzat ere pestizidak gehiegi erabiltzeak edo haiekiko kontaktu handia izateak ere kalteak sor ditzazkela. Beraz, esan dugun bezala, nekazaritza intentsiboak lur eremu jakin baterako askoz ere produktibitate handiagoa lortzen du beste nekazaritza edo laborantza sistema batzuekin alderatuta. Baina hor gertatzen den arazo nagusia da, hain produktibitate handia izateak lurra agortzen duela. Lurrak berak dituen mantenugaiak asko erabiltzen dira, laborantzek asko xurgatzen dituzte, eta gainera lurrari deskantsatzeko denbora gutxi ematen zaio normalean, eta horrek eskatzen duena da ongarriak sartzea lurrean edo laborantza egin behar den tokian. Beraz, ongarriak erabiltzen dira laborantzen elikagai gisa, eta gehiena dituzten elementu kimikoak edo dira nitrogenoa, fosforoa eta potasioa. Hemen desberdindu daitezke jatorri naturala edo duten ongarriak, simaurra edo arrainen hondakinetatik egiten direnak, baina askotan nekazaritza intentsiboan sintetikoak ere erabiltzen dira, ongarri sintetikoak. Ongarri hauekin laborantzak errazago eta gehiago haztea lortzen da, baina egia da lurzoruarentzat ez direla bereziki onak. Eta hau hainbat arrazoiagatik gertatzen da, haien artean ongarriek azidoak izaten dituzte batzuetan, azido kloridrikoa edo sulfurikoa, kontzentrazio nahiko baxuetan, baina azkenean ongarri asko erabilita kontzentrazioa ere handitzen da. Noski honek lurrak azidifikatzen ditu eta beste bizidun batzuk haztea ekiditen du. Beste kontrako efektua ere izan dezakete ongarriek, ze nitrogeno asko dute, esan dugun bezala, landaren hazkuntzarako garrantzitsua dena, baina eragin dezake mikroorganismoak ere gehiegi haztea eta batzuetan kaltegarriak diren mikroorganismoak. Gainera, ongarri hauek askotan lixibatu edo egin daitezke lurrak xurgatu ditzazke,
eta azkenean uretan amaitu. Lurrazpiko uretan, eta horiek amaiera batean errekara joaten badira, ibaietan ongarri asko pilatu daiteke, eta honek eutrofizazioa eragin. Eutrofizazioa da, ongarri gehiegi izateagatik, algen adibidez, algen hazkuntza gehiegi gertatzea, eta honek azkenean oxigeno gabe uztea ura, eta beste bizidun batzuk bertan bizi ahal izatea oztopatzen du. Eta ura aipatzen dugula, uraren erabilpena ere bada kezkagarria nekazaritza intentsiboan, izan ere ur gezaren 60% nekazaritzan erabiltzen da gaur egun. Nekazaritza da ur gehien erabiltzen duen jarduera, eta noski geroz eta intentsiboagoa izan, harik eta ur gehiago erabiltzen du eta ur eskasia dagoen eremuetan kaltegarria arazo bat izan daiteke. Beraz, nekazaritza intentsiboak espazioa aurrezten du, hau da, eremu jakin batean askoz elikagai gehiago sortu daiteke, baina beste alde batetik sortzen ditu arazoak, bai uraren eskasia sortu dezakelako, lurrak agortzen dituelako eta kutsadura eragiten duelako. Eta gizarte mailan edo nekazaritza intentsiboa praktikatzen den eremuetan ikusi izan da makinaria asko sartzeak langile gutxiago behar izatea eragiten duela, eta horrek langabezia tasa handitu dezake eremu batzuetan, eta baita nekazari txikiagoei edo hain intentsiboak ez diren beste nekazaritza edo laborantza sistema batzuk garatzeko espazioa edo kentzen du baita ere, nekazari txikiak sortu ahal izatea eremu horretan. Eta klima aldaketari dagokionez, berotegi efektuko gasen isurketa garrantzitsua da nekazaritza intentsiboan, ez bakarrik zuzenekoa, baina baita adibidez ongarriak sintetizatu edo sortzen direnean eragiten den, isurtzen den berotegi efektuko gasak, pestizidak ere sortu behar dira, askotan sintetikoak o kimikoak izaten direnak, garraioa, makinaria, azkenean oso ekintza produktiboa izanik, azkenean badauka beste sistema batzuk, baina berotegi efektuko gasen isuri gehiago. Eta noski nekazaritzako eremuak sortzerako garaian, askotan basoak edo beste ekosistema batzuk kendu behar dira, eta honek baso horiek edo landaretza horrek xurgatuko luketen CO2 ez xurgatzea eragiten du, eta honek noski ez du zuzenean gasik isurtzen, baino gas horiek berriro ere xurgatu ahal izatea ekiditen du. Beste kontu bat da, nekazaritza intentsiboan sortzen diren edo produzitzen diren elikagaien kalitatea. Ikerketa batzuk erlazionatu izan dute elikagai hauen kalitatea, ikusi izan dute murriztu daitekela kalitatea segun nekazaritza intentsiboan nola egiten den. Esan dugun bezala, lurzorua agortu dezake sistema honek, eta beraz elikagaietara iristen den elementu interesgarrien proportzioa izan dezakenak mineralak edo vitaminak edo dena delakoak azkenean
elikagai horiek pobreagoak, txiroagoak izan daitezke nutrizionalki, eta hori ikusi izan da nekazaritza sistema honekin, eta beste arazoa da pestizidak baita jaten dugun horretara iristen direla, eta noski horrek osasunerako ere kalteak eragin ditzazke. Argi dagoena da elikagairik gabe ezin garela bizi, eta gainera gain populazioa edo biztanleria geroz eta handiagoa da, eta elikagaien eskaria handituko da. Beraz hor badago erronka handi bat, eta badaude beste laborantza sistema batzuk nekazaritza intentsiboak baino kalte gutxiago eragin ditzazkenak, eta horietako bat da nekazaritza ekologikoa. Sistema honek pestizida gutxiago erabiltzen ditu, edo erabiltzen dituenak jasangarriagoak dira, ur kantitate gutxiago erabiltzen du, ez da hain modu intentsiboan egiten, eta beraz lurzoruaren kalitatea mantentzen du, beraz ez dira ongarrien hainbesteko kantitatea handiak erabili behar, eta honek kutsadura eta eutrofizazioa, eta lehen aipatu dugun guztia ere murrizten du, eta berotegi efektuko gasen isurriak ere txikiagoak izango lirateke nekazaritza ekologikoarekin. Beste alderdia da klima aldaketak berak ze eragin izango duen nekazaritzan. Eta hor deno dakiguna ez, estres hidrikoa handiagoa izango da, seguruenik euri gutxiago egingo duelako eremu batzuetan, lehortea gertatuko dira, eta horrek noski laborantzetan eragina izango du. Beroa ere bai, beroagatik uzten kalitatea eta erresilientzia ere murriztea espero da. Eta beroagatik baita ere izurrite edo gaixotasun gehiago egon litezke, azken finean beroarekin beti bizidun gehiago, bizitza areagotzen delako, eta nekazaritza eremuetan ere gertatu liteke. Azken finean nekazaritza eta nekazaritza intentsiboak bereziki gizakiaren laguntza behar du. Hau da, gizakiak ureztatu gabe, ongarritu gabe eta pestizida gehitu gabe, hori ez da mantentzen. Eta beraz, momentu batean ur eskasia baldin badago eta ez baldin badiogu behar bezain beste ur gehitzen laborantza horri, berak ez du erresilientzia bizirik mantendu ahal izateko, eta badira erresistentzia gutxiko landareak. Beraz, elikagaien kopurua handitzeko beharra badago mundu mailan etorkizunera begira, baina modu jasangarriagoan egiteko beharra ere badago. Eta hor sartzen da intentsifikazio jasangarria deritzon kontzeptua. Askoren ustez nahiko idealista da, gaur egun intentsiboki egiten den nekazaritzak kalteak sortzen dituelako, beraz hor zaila da pentsatzea edo ideia bat egitea nola posible den modu intentsiboan nekazaritza sistema modu intentsibo batean jarraitzea, baina gutxiago kutsatuta eta jasangarriagoa izanez. Baina ideia hau defendatzen dutenek diote badagoela nahiko lur, biztanleria osoa elikatzeko, eta badaudela alternatibak modu jasangarriagoan egiteko. Eta baita ere, garrantzitsua da aipatzea, edo hauek aipatzen dute, askotan nekazaritza intentsiboa abeltzantza intentsiboarekin lotuta dagoela, eta labore horietako asko gero abeltzantza intentsiborako erabiltzen direla. Beraz, bat murriztuko balitz, bestea ere murriztu ahal izango litzatekeela.
Beraz, etorkizunera begira, nekazaritzaren etorkizuna izan liteke edo izan beharko litzateke, saiatu beharko litzateke ekologikora pasatzen, bere arazoak zailtasunak izango dituen arren, eta dietak aldatzea ere lagungarria izango litzateke, dieta jasangarriagoak izatea mundu mailan. Eta azkenik, elikagai sortzen diren elikagai asko ez dira azkenean platerera iristen, hondakin asko, xahuketa asko dago elikagaiekin, eta hori kontrolatzea edo kudeatzeko estrategiak pentsatzea ere oso lagunduko luke azken finean elikagai eskaria baretzeko. Hau izan da guztia, nekazaritza intentsiboarekin, ikusten dugu, gai konplikatua dela, baina etorkizunera begira, irtenbideak izan ditzazkeena baita ere. Beraz, ikusiko dugu nola dijoan, eta hurrengo saioan gai gehiago landuko ditugu. Hala! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.